Ba, horren harremanak gaztelaneaz dira. Talde txikitan gaudenean, bagian euskaraz, bebai depende, ba, elkarrekin ikasi dugun ikastolan, ba, igual euskararekiko joera gehiago dekogu, baina... Bai. Ez da git. Bai, horrek asko egiten dago, ez? Bai. Igual txikitzeko harremana badeko zuia ikastolatik edo eskolatik edo... Horrekaz guk pintzat, guk dio, bai. Baterik hasi dugu, eta egia da, igual lehengo berbi euskara zukiko dugu, lekero ja, igual talde multzo horretan saiatzen garenean, igual ja erderara tendentzioa deko gule. Gure kuadrilla normalean erdera zitze egiten dugu. Bai. Gure artean orain agian gehiago aldatu ite dugu, baina kostatu ite, osea, ohitura bat aldatzea asko kostatzea da. Pertsona bat egin naiz da, biek euskaraz jakin hasiera-hasieratik gaztelera zitema duzu, ja, gero zaila da aldatzeko. Bai. Daude lagun batzuk fijoak, ez daitela ez da okurritzen ere esatea hola. Osea, ez daite ateratzen edo nere izabarekin adibidez. Beti euskeraz. Badaki telefonoa, badaki bera dela euskeraz. Baina gero daude beste pertsona batzuk, ateatze zaizula ia naturaltasunez edo erderaz. Kuadrillan lehen euskaraz izan zen gehiago. Gauza da, pues, jendia joan dela Iruñera eta hola estudiatzera, eta orduan igual han erderaz gehioin, eta azkenen komodo, do, azte. Nik adibidez, zendai kuadrilean sumatu dut aldaketa, eta pena ematen dit, pena ondila. Bueno, ni nagoenean, ni azkenean nahiz eskolean polizian ere kuadrilean, baina beraien artean igual erderaz zaiartzen dira eta barrara urbiltzen dira, orduan ikin dutela euskeraz. Ja. Ez? Ikusten dute, joe, nola urbildu behar nahiz erderaz, barrara, ez? Jendiak ez ikustean ni erderaz aritzen, ez? Intimitate batian bezala erderaz egiteko soltura hori dute, baina gero ja barrera kaina bat eskatzeko euskeraz egite dutela ba ezpa. Zurekin erderaz egotea eta batean giltzea tabernaria eta berari esatea. Bi zurito! A ber, segatik berari egiten dut euskera zuri ez badizu. Osa, eta segurantzen esaten badit ez nago ziur, baina segurantzen bere momentan esaten badit ke pitzin noten tendido gaina da, jode. Ya chicos, y como, no la está aquí, la está ni zurekin bitartean. Ya, pues lo que te decía, que, o sea... Eta nire adibidez maiz pasatzen zait hori jatetxean etortzen direla, sarako jendea etortzen dela, beraien artean frantsesez egiten dutela. Minio nerekin euskara egiten dute. Nik askotan egin duten edo pekau egin duten handik izan, da, orokorrien pentsa ez dakila euskaraz. Orduen askotan igual nono baino jun, ez? Eta eskatu edo zer erderaz, eta gero segi duen egual lagunegaz euskeraz hasi berbetan. Eta besteak egual gero emoterakoan edo dan eta euskeraz erantzun bai, eskarrak izko ez daizu. Gero lotxatute. Ni eskarrotxatute. Nik uste lehenengo hitza ezagutzen ez baduzu erderazko izate dela. Igual gure azentuagatik edo gehien bat, berak euskeraz balin badaki segituan harrapatzen digu. Orduan, bera igual hitz bat esaltatzen badu euskeraz, bat zu jarraitzen dizu euskeraz. Baina lehenengo hitzak normalian erderaz izaten dira. Lenguan zinemara jun ginala, sarrerak eskatzen. Dos entradas para, no sé qué, bai, eta zema balio dago, ez dakiz erre, ez dakiz, eta tipoak pasekien. Da, ni pentsat, ja, zuzenean pentsatu nuen, berak ez zuela jakingo. Zaten duzu, zein goiote, euskeraz o erderaz? Ba, akite erderaz jakingo dula, pues azten zera erderaz. Hombre, ni asko jeusten az, igual, estereotipoetan, bai. Ez? Euskaldun estereotipo baten, jeusten zera, da igual kontrakoa jasoten dozu, esan, Ba, ez daki. Estereotipo horrek, ba, bai, askotan ibilte dut, ez depende, zelako estereotipoa darun jantzitze edo, igual, euskera zingo dutzat, lehengo berbie. Zene gertatu zait, zenbait girotan, nik espero ez nuena euskeraz tabernariak ez jakingo zuenik edo, nik erderaz eskatu eta berak ez eskatu euskeraz ez. Eta guztiz nor jota geratzia ez. Betorri zen, juntatu zen gurekin mutil bat ikasi zuna, pues, endaian ikasi ja, eta itxian ez zuten euskeraz iten, eta orduan berak ez zekin euskeraz. Eta horregatik ikasi ginen dena erderaz itziten. Bera ere gure tartian zebilean ia bera zegoenean erderaz ite denun. Bino, gero segertatu zen, bera ez zegoenean ere erderaz ite denunla. Imagina, ba, kuadrila baten bada, ba, bera nante bi erderazitzen dagoena berba, ba, horrek eragin aldau, eragiten dau, kuadrila osua erdera berba itxera. Eta ikustia legizuko kuadrila bat, erderaz, oso torpe berta, baina erderaz berbetan, ba, osta duzu, txo. Legitxon zaoz, euskaraz, berak ikasi beharko da, bueno, euskaraz ikasi beharko da, berak, ez? Ez eta zentik hori iztako kontzientzian, eta legitxon horrek udan, euskara mailia, euskara erabileria, bajatzen da pilo bat. Ez duzu entzungo zeikula, nior,
Bago, holako horri merda nabila, eh? Euskera sarro torpetsu berbeta. Ez beti entzuko zure entia, erdea ez torpe berbeta. Bai, dale, kitxarren hartu pilo bat kutsatzen. Eta asko kutsatzen da hori. Eta gainera da, nioak esentasun jo kontagio zure dala. Ze, azten die bi erdera gazteleraz berbetan, irugarren euskaldun badat hor sartzen bada elkarrizketa hortan erderaz bebai, bez... Eta azken nien, ez, itxena korro bat, eta danok euskeraz ulertu danok, eta berba, oza, euskaldun sarrak izen da gehixenok, ba azken nien gabiz danok erderaz. Koarellan lagun asko dauzkegu, etxen erderaz itxen duenak, buraso bezakilako, edo kesea. Eta hile da, joera hundie daola baita, gure koarellan nien jabetzen naiz erderaz itxekoa. Eta beti euskeraz aitzen geanok ere erderako terrenora salto egiten dugu askotan. Umiekin eta txakurrekin beti euskeraz, hori bai, hori bai, bai, hori beti anik. Ha, erdu hona zeine, hori beti. Bai, bai, bai. Bai. Eze txiki, zepazten da, zik, hori beti. Bai. Ni zinez, kezkatzen nauen gauza bat da, gero eta ikastola gehiago dira, dena jende gehiago, me ikastoletan den hizkuntza, ikastoletan euskaraz mintzu dira. Ez? Ikastolek lohtu duten erakargagitasun hori eta gaur egun jendea initz sartzen den, beza joaiten dira ere burasoak frantzesak dituzten aurrak eta ez dute gestasunik euskaraz egiteko eta horrek be taldean, be astapenetik ohitura hartzen dute frantzesa egiteko eta gero zute, me biziki zaila da horretzen ez ikastolan erakasleak be beti zen ibiliko zeiak unosoa erraiten euskaraz mintzatu me zu funtzionatzen horrek zen. Zure zeme alaben aurrean, berari egunero euskaraz egin, nire euskaraz dakizat, eta gero zuk zure bikotarekin, gaztelan ez egiten moduzua, ja. Txiko. Ba, bai, azkenan umiek etxien ikusten da bena, ez? Bai. Kali egiten da. Eta irakasleekin gauza bera, nik eskola batzuetan ikusi izan dut, irakasleek irakasleen artean gaztelan ez egitea, eta... Pfff... Bai, kristen amorra ematen. Zenbat alditan entzun dut nik ikastolan. Euskeraz, euskeraz, da bai, da barriro erdera salboko agaz. Nitzako negatiboa beba da gu egiten dugune, ez? Temporago zian, eta bai, euskeraz, atzetik ibilti holan. Kantzagarri da, azkenen pertsonantzako bebai. Bien partetik irakasolentzat, ikasolentzat. Ni bekantzaitena, eta askotan bauren artean berroetan dauz erderaz, eta eske ez esatiarren, berrotamar bidea biderrez, klase bardinien. Ez dakik guzerrati, baina guaia da erderaz egitea, eba hori azten zelako, ba ez dakik bapatean horrek nagusitzen zaitu, eta gero berriro bueltatzen zarela euskerara. Osa, nik ustut bakoitza badaukala beri, komo ibilbide pertsonala euskerarekin. Nik badakit orain, duela 10 urte baino askoz euskara gehiago egiten duela. Nik segurantzan 16 urterekin zurekin ez nuela egiten. Eta gaur egun egin dezaket perfecto. Osea, baina jek ze, zen guai. Eta joan gintuzken ibilal dira, eta euskaren aldeko roia, baina nomen erdera. Eta inguruko guztiak bagenekin euskera. Segati, ba hori euskera ez delako guai. O ez ditulako ditu guaiak, o ez dakitor. Zerako harremana euskararikoa hotza edo gorrotozkoa bazen ere, gero denboraren poderioz, pues, ez dakit, harreman afektiboa sortu zen, eta hemen Euskal Herrian bizi izan da, erabaki genuen, pues, bertako hizkuntza eta kulturan aritu nahi gine, bizi nahi genuela. Nilen, onartu barru lehen, ginetan erteraz egiten nula, txikitan, eta nik uste dela gurasoen ohituraz. Gurasoak beti kanpora junda, nik hori ikasi dut, ez? Etxean euskaraz, bueno, baina nien ere eskolan ere ba, bere duazten eta gehienak klasan ni eta beste bat ginen etxeetik euskaldunak, orduan giro oso erdalduna zen. Eta orduan kanpora junkalera, eta akortzen naiz ez, ba, nire erderaz lehenengo hitza, bueno, beti, lehenengo eta bigarrena, eta nik uste dela hori gurasoak ere beti hori egiten zuten, eta nik berdin, eta gero ja, hildututa, hasi nintzen kontzienteki, konturatzen, a ber, claro, joan nintzen karrera, han azpeiti, harrakan, denak euskera, benetzeko zen normalena. Eta ni ez ez seiak ere inbera, a ber. Orduan, da txipa aldatu, eta ordutik han, denei, berrendu duzien aurreritzi, beti euskeraz. Eta konturatu naiz, nire gurasoak ere aldatu dutela ohitura. Hasi ginen gure artean hitz egiten euskeraz, baina zein oso esaldi motzak, oso simpleak, eta egiten genuen euskeraz inoiz inoz. Gero ja sistematizatu genuen. Eta egiten genuen euskeraz, soilik igandetan, baina igandero egiten genuen euskeraz, gure artean.
Demoraren poderioz, izan zen asteburuetan arrebata biok gure hartan egiten duen euskeraz. Eta gero ja konturatu orduko, iaia egunero, bai klaro, otorduetan gaztelaniaz, gurasoekin eta aitonarekin gaztelaniaz, gure artean euskeraz, eta erronka izan zen anaia, anaia Iker. Arrebata biok edo euskeraz, baina Iker anaia ez zen eroso sentitzen, orduan urte batean, urte batez, aritu gintzaizkion arrebata biok euskeraz hitz egiten, eta anaiak ulertu bai, gaztelaniaz erantzun, eta arduan ja, azkenean bere burua konfidantza nahiko ikusi zuenean, hasi zen gurekin euskeraz egiten. Gaur egun, anaia, arreba, eta koinatu, koinata, teioekin eta bikotekidearekin daukadan harremana da euskeraz. Euskara gutzean. Kafe ordu beti erderaza, beti. Eta bilera danak erderazien. Eta horre egon zen inflexio puntu bat, ni hasi eta enseguida sartu ziren beste pare bat euskaldun edo. Eta ni bihurtu nintzen apur bat erreferentzia zen ikitzen hauen danakin euskeraz. Zer jakin geba, zakixiela, ni azte bilengo egunetik hasi nintzen euskeraz jentiaz. Eta aia gauzat momentu bat, oso era naturalien, kafe ordu behoin euskera utzez da, bilera danak euskera utzez diez. Egoten bada baten bat, ez danak apaz euskera zitxeko, erdera zitzen dau, baina beste danok euskera zitzen dau. Eta nik uste dut, bueno, aurrera pozo galantan jaula horre. Datartertze txiki batean, batean irekitzen date bat. Eta ari zara euskeraz pentsatzen eta euskeraz sentitzen eta euskeraz amesten eta euskera daukazu nolabait barnean jada txertatuta. Baina bai, da kontu, da aventura bat.